Puktegiko irakurketak. Honintza enbeita. Printzesak. Edurne Zuriren berri izan nuen lehen egunetik, galdetu diot izpiluari musikako neskarik politenan orden. Sekula ez dit nire izena esan. Kuleroak lehen aldiz galdu nituenean, pentsatu nuen errauskineri zapatarekin nola niri ere agertuko zitzaidala printzea etxean kuleroak eskuan zituela. Honezkero susmatzen dut topatu duela nire kuleroetan ni baino hobeto kabitzen den baten bat. Nerabean nintzen Pretty Woman ikusi nuenean, eta 1000 aldiz amets egin dut gure baserriko balkoipean limusina zuria dagoela nire zain. Eta egundoen naiz ni baino diru gehiago duen inorekin oheratu. Aitzitik, gehienetan taxia, afaria, garagardoak, gosaria, ostatua ordaintzea tokatu zait. Aurkitu nuen lehenengo printzea kokaina usteko zentro batean ikusi nuen azken aldiz. Bigarrena zoragarria zen eta asko maite ninduen, baina ezkonduta zegoen. Laugarrenaren atzetik hilabeteak eman nituen eta azkenean proposamen erromantikoa egin zidan. Onin, egingo dugu larrutan? Ikusiak ikusita ez nintzen eskandalizatu, baina oraindik ere deitzeko itxarotenago. Hortik aurrerakoak ez kontatuta hobe, bestela baten batek pena hartuko dit. Beraz, nire alabei inork, inoiz, ipuintxero horietako bat kontatzen badie, belarri ondoko bi emango dizkiot, ze kalte egin diguten jolin,